norabide berean kokatzen gaitu. Borroka, memoria eta antolakuntza direla bidea. Gazteon indarra pilatzen ari gara. Borrokaz, borroka. Eta argi erakusten ari gara, ez gaudela prest zapalkuntzak onartzeko. Egunero eraikitzen ari gara, bestelako etorkizun baten oinarriak. Elkarlanean eta konpromisoz. Euskal Herrian, jendarte sozialista eraikitzeko ezinbestekoa da burujabetzan sakontzen jarraitzea. Eta prozesu independentistan pilarrak jartzen jarraitzea. Gure herriak baditu berezko baldintzakena beharrak, eta horiek aitortuak izan behar dira. Horren adibide argia da gutxieneko soldata propioaren aldeko borroka, bizi baldintza duinak bermatzeko giltza. Prekarietatearen aurrean lehen kolpea jasoten dugunontzat. Aukera historiko baten aurrean gaude, eta ez dugu alferrik galduko. Metatutako indarrak batu, borrokak uztartu eta jauzi egiteko unea da. Ausardiaz, determinazioz eta antolakuntzaz. Sistema honi aurre egin eta jendarte guztua bat eraikitzen ari gara egunero. Gazte independentistok lehen erroetan gaude, eta horretan jarraituko dugu, eta horretan berresten gara. Eta gazte independentistok argi dugu non egingo dugun. Guk hemen egingo dugu, Euskal Herrian egingo dugu. Gora langileen borroka, gora Euskal Herria sozialistan. Eguerdion, guztioi, maiatzaren lehena dugu gaur. Chicagoko martiriak gogoratzen ditugu. 140 urte bete dira sarrasti horretatik hartatik. Hain zuzen 8 orduko lanaldia eskatzen zuten milaka eta milaka langile Chicagon, kale hartan. Eta greba hori zapuztu zuten. Eta gu, memoria, langileon memoria bultzatzen dugunez, martxoaren 3 diogu hori dela gure maiatzaren lehena. Eta gaur, martxoaren 3ko sarrastia ekarri dugu gogora, ez dugunean jarri. Memoria, borroka eta antolakuntza ekatzen ditugulako. Gora maiatzaren lehena, gora martxoaren 3. Orduan bezala, langileen aldeko politikak behar ditugu, enplegua zaintza eta ondasuna banatzeko politikak. Zerbitzu publikoak sendotu behar dira, hezkuntza, osasuna eta zaintza eskubidea bermatzeko. Zaintza eraldatzen dira eskatzeko parte hartu genuen greba feminista orokorrean, eta jarraitzen dugu horretan mugimendu feministarekin batera, eta parte hartuko dugu ere maiatzaren 10ean jardunaldi nazionaletan. Euskararen kontrako oldarraldiak tamainako erantzuna behar du. Euskaraz lan egin eta bizitzeko eskubidea aldarrikatzeko langile estaltale guztiok kaleratzea behar dugu. Maiatzaren 9ean dako gitzordua bilbo, eta gauza bera ere egingo dugu ekainaren 13an. Euskal Herrian, euskaraz. Etxebizitzaren gaineko espekulazioarekin amaitu behar da. Lehen aldiz, maizterren greba antolatu dugu. Alquiler seguroko maizterrak antolatzen ari gara. Eta horretarako egin dugu maiatzaren 6an deialdi berezi bat maizterrak antolatzeko brigada inquilinoak antolatu ditugu. Santa Bárbara plazan goizeko 12etan. Eta bizalquilerren ere 6 sindikala sortu dugu. Bizitza duinaren alde aitzindaria gara ere, eta harro gaude horretaz. Enpleguaren defentsan irmo ari gara leku askotan, baina gaur begirada jarri dugu aiaraldean. Eskualde osoa ateratzen ari delako kalera enpleguaren defentsan. Txalo bero bat beraientzat, hori bai durutasuna zuena. Eta orain, epamena egin behar diogu, eskualde mailan edo araba mailan, borrokan gauden langile guztiak. Eskuartze soziala, administrazio funtzionala, etxeko laguntzako zerbitzua, azkain zortu, Arabako metala,
Santoki, Primapio, Udala, Zuton, aipatu nahi dugu ere eta tranbiaren mantenu zerbitzua egiten duten langileak lortu dutelako aurreakordio on bat, zorionak zuei. Eta zin, ezin aipatu, gabe gutxi, Arabako adinduen egoitetako langileen borroka eredugarria. Azken urteetan, hemen egon dira, pankartarekin, baina lortu dute izarmena. Guretzat, ez da nahikoa, baina gure jendearen denari gabe, hilabeko intentzen gabe, ez zuten lortuko. Hau pasue. Aipatu nahi dut, bi borroka orokor ere, bata, gutxieneko soldataren aldekoa, aipatu den bezala, greba orokor bat egin dugu, gutxieneko soldata duin bat lortzeko, eta bigarrena, pentsio duina lortzeko borroka, pentsionisten borroka bekaezina, hor daude, gelditu gabe, pentsionistak borrokan, beraien pentsioa, baina batez ere gure pentsioen alde, hau pasuek ere. Lanean ari gara arrakala matxista, arrazista eta belanaldi arrakala bukatzeko. Eta berandu bainoen lortuko dugu. Guk ez dugu inor bazterrean utziko. Nosotras lo tenemos claro. Defendemos a todos y todas las trabajadoras. El reciente decreto de regularización masiva es una victoria y este sindicato también ha aportado ahí. Estamos dispuestas a facilitar, a ayudar, a implicarnos en los procesos de regularización. Regularización, sí, pero derechos también. Estamos luchando contra el racismo laboral porque no vamos a permitir que los trabajadores y trabajadoras migrantes se instrumentalicen como mano de obra barata. Ez dugu inor bazterrean utziko. Lortzen ari gara, greba orokorraren emaitzak ikusten ari dira jada, negoziazio kolektiboan nabari da grebaren indarra, eta zenbait sektoretan onura nabarmenak lortu dituzte, tartean estatalizatuta zegoen kolektibitateko lehen lan hitzarmena lortu. El salario mínimo propio digno es una medida necesaria, justa y viable. La patronal y los gobiernos la han despreciado, pero la lucha sigue. Esta es una carrera de fondo y vamos a conseguirlo. La demostración de fuerza de la lucha, de la huelga, mantiene viva esa reivindicación. Nos ha dado más fuerza y legitimidad. Y como respuesta a esa huelga, han presentado en la mesa de diálogo social un acuerdo que no mejora las condiciones laborales y salariales y que no ensancha el autogobierno. Y deja en evidencia las hipotecas que tiene el gobierno de Pradales con Confebask en términos sociales y con el PSOE en términos nacionales. Igual que la alianza que mantienen aquí en Araba, el SEA y el PNV con Ramiro a la cabeza, que les regala 100.000 euros para que siga acusando el fantasma del absentismo, mientras no dicen ni hacen nada ante los accidentes laborales, ante los 6 trabajadores que han muerto este año en Araba. Ya está bien esa alianza criminal. Aipatutako akordioak, Jaurlaritzaren izaera autoritarioa erakusten dugu. Eta 3 helburu nagusi ditu. Bata, Confebask zuritzea. Confebask ez da eseri negoziatzera. Eta presionatu behar da patronala. Eta babes politikoa eta ekonomikoa kendu behar zaio. Eta ez zuritu. Sindikalismoa, sindikalismo otzana hauzkotu nahi dute, ekartu nahi dute. Greba orokorrak pasatu
beraien gara, joan dira, UGT eta komisiones, hotan, beti bezala, diruaren truke, horrelakoa dira beraien. Eta hirugarren helburua, klase sindikalismo soberanista zigortzea, hor daude mehatxuak, diru gabe ustea, entzun gaitzetela, ez dute lortuko, borroka da bide bakarra. Gurekin, Jairo Kante zaituzte bizikilduko aldarrikapen eta borroka egun honetan, gure apostuan berresten gara, sindikalismo borrokalari, independentista, ekosozialista, feminista eta antiarrazista bultzatzen dugu, jarraituko dugu garatzen, lab zabaltzen jarraitu behar dugu, baita hauteskunde sindikaletan ere, sindikalismo eraldatzailea praktikara eramatiko. Gure herriaren askapen nazional eta sozialean lab da langileon errealitateari hobekien erantzuten dion sindikatua. Borrokan jarraituko dugu, gure estiloan, humiltasunez, baina gogoz eta ilusioz. Horretan sinesten dugulako. Gora da! Gora langileon borroka!
Bai.